Lorea etorri zara, Lorea Arakistain, nire albuen .eus fundazioko komunikazio arduraduna zara. Artikulu bat idatzi duzu, artikulu bat, izenburua esango dizuet, Googleek euskara baztertzen du gero eta gehiago. Artikulua irakurri eta konturatu gara zeozer gertatzen ari dela euskararekin sarean eta batez be Google bezalako monstro batekin. Bai, askotan esaten dugu euskararen komunitatea interneten txikia baina aktiboa dela, baina txikia da, eta Google eta jende horrentzako txikia gara, eta hortik bi kanpo bizitzea oso zaila da. Gauza aldi batean Google-i eta lako multinazional handieri pausuak eskatzen ari ginela, euskararen aldeko pausuak euskara beste hizkuntzen mailan kokatzeko, gauza gehiago ez dugu eskatzen, baina hori eskatzen ari ginen aldi horretan atzera pausu bat etorri da, zuk esaten zen duen moduan, artikulu horretan azaltzen den moduan. .eus fundazioaren helburua, bada helburu nagusia, euskararen presentzia sarean zabaltzie, egin dugu berba, askotan zuen fundazioko kideekin, eta kontatzen diguzue, besteak beste .eus amaier hori, zer egin euskara sarean bizible izateko ikusgarritasun horrek azkenien indarra ematen duelako, helburu horrekin zabiltzatela nien, eta konturatzen zarete, besteak beste, euskaraz jarritako iragarki batzuk atzera botatzen dabilela Google. Hori da, oin arte, ezagoan arazorik posible zan publizitatea jartzea, Googleen iragarkia jartzea. Igual, komeni da esatea, guk ezagutu dugula iragarkiak eta publizitatea normalan mediotan, ez da? Komunikabidetan, baina gaur egun publizitate gehien ez da komunikabidetan jartzen da Googleen, Twitterren, Facebooken, Amazonen, horiek dira eta izango dira publizitate plataforma nagusiak. Googleen kasuan gainera, bilaketak egiten duguzunean, lehenengo emaitza beti publizitatezkoa da. Google alegintzen da zuri behar dozun hori ematen, baina kobratuz, iragarleari kobratuz. Mugiko horretan gainera, asko jota, 2 emaitza agertzen dira, pantaila txikia da, bilaketa bat egiten dugu, 2 emaitza eta lehenengo eta bigarren edo lehenengo gutxinez beti iragarki bada. Gaur arte hor euskaraz ez egoan inongo arazorik eta erakunde eta proiektu askotako iragarkiak agertzen ziren Googleen bilaketa sistema horretan eta batean urtean maieratik ona Google hasi da euskara detektatu eta atzera botatzen. Zalantzi hori zalako, AdsGrant, iragarkiak ematen dituen plataforma bat, doainek kasu honetan, baina ordaindutakoetan ere gertatzen ari da, zuk iragarkiak jartzen dituzu, da nire galderi esan. Noski, Googleek ez du detektatzen euskara dela, eta, bota egiten dut, esan diazu, ez. Googleek detektatzen du euskara dela, eta ez du onartzen eta atzera botatzen du. Hori larria. Hori larria, bai. Googleek euskara ezagutzen du, eta Googleek guztia gure bizitza osoa ezagutzen du, eta euskara ere ezagutzen du, eta esaten dizu, behitu, hau, euskara da, eta Googleek ez du euskara onartzen AdWordsen. Hori da esaten diguna. Twitterrekin ere gertatu zen dela urte bete edo bi, eta haiekin hitz egin genduan, Twitter enpresa txikiagoa da, malguagoa da, iristerrezagoa da, eta joan ginen Twitterren, zen ze, eta esaskuen behitu ezken, iragarkiak errebisatzeko, berrikusteko pertsona dauzkagu. Eta euskara txikiegia da, pertsona bat jartzeko hor. Ez dakigu Googleen egoera bardina dan, arrazoia hori da, hau da iragarki nahikoa ez dagoala pertsona bat ordaintzeko eta horriek berrikusteko, baina bai, euskara detektatu eta blokeatzen hasi dela. Eta horrek bi arazo nagusiak alde batetik ikusgarritasuna, ez? Iragarkian egin nahi duen horrek bi aukera dauzka horren alde batetik beste hizkuntza batera jo, gaztelaniara, frantsesera eta orduan euskararen ikusgarritasuna galtzen da, publizitatetik desagertu egiten da euskara, panorama hortatik, edo bestela iragarkiarik ez jarri euskara onartzen ez duelako. Eta orduan euskal enpresek lehiakortasuna galtzen dute. Galdu. Win-winez. Galdu. Txikiegia, euskara txikiegia omen da, hemen iragarkiak aipatzen gabiltz, errentagarritasun bat aipatzen gabiltz, ze gertatzen da, ezberdintasuna. Ordenagailuetan etxien, agian euskaraz konfiguratuta badaukagulako ordenagailua, guk geuk esate baterako bai, ze gertatzen da orain, ordenagailuan noiz sartu zarete azken aldiz interneten, guztia telefono bidez egiten dugu, eta egia da, nire telefonoek, nire iPhone zoragarri honek, ez du aukera ematen euskaraz konfiguratzeko bez. Orduan, bilaketa guztiak egiten ditugunez, euskaraz konfiguratuta ez dauden gailuetatik,
Google-entzat eskabiltza euskeraz inoiz? Hori da, Google-entzat euskaldunak ez gara Euskal Herrian bizi garanak edo kale neurketaren arabera euskeraz hitz egiten dugunak, baizik eta webunera edo Google bilaketetara edo beste dozen webunetara. Edo zen webunetara sartzen garanak, webune horrek erregistratzen du ze hizkuntzatan egiten dugun. Hori jasotzen da navigazio hizkuntzan, konfiguratuta dago. iPhone batetik egiten baduzu sekula ez da euskera izango, ez da belako euskera onartzen. Androida baldin bada, igual bai eta igual ez Android berez badagolako euskeraz, baina mugikor batzuetan erabili daiteke euskeraz eta beste batzuetan ez. Mugikorra euskeraz jarri arren, gero aplikazio batzuk ez da euskeraz, orduan jendeak hor atzera egiten dau. Egia da navegatzailea euskeraz konfiguratuta kenen kopurua gehiago dala. Baina mugikorren erabilerak gora egiten dagoan gainean, badatuak gero eta txarra badira. Momentu honetan estimatzen dugu erabiltzaileen Euskal Herritarren 1/3 edukiko dabela nabigatzailea konfiguratuta euskeraz. Webune euskaldunetara sartzen direnen artean 5%, 10% artean. Oso gutxi da. Pentsa Google-entzako datu diran eta gainera, iaztikona datu horiek okerrera egin dabe. Iaz jarri genduan martxan lehenitza, interneten ere lehenitza kanpaina martxan, kode sintaz, kontseilua ikastolen elkarte eta puntu duzen artean, etxe honek be parte hartu zeban, informazioa zabalduz, webunean badago banertxo bat, lortu zen nabigatzaile batzuk euskaratzea, jendea mugikorra euskeraz jartza, baina ez nahikoa. Gaina mugikorra oso sarri aldatzen dugu. Eta aldatzen dugun hortan, igual berriro atzera egiten dugu. Eta orduan, eurako lan neurtzen dabe, gu euskalduna garan ala ez, gure mugikorran edo gure nabigatzailean konfigurazioan arabera. Eta datua da 3 bueltan. Konfigurazioa, datua 3 bueltan, ia zerrez, eskabiltza harrera pausuei buruz hitz egiten, sekulako atzera pausua da, oso larria da. Ez da, estankatu gara ez dugu aurrera pausurik egiten zarean. Atzez goaz, bestak beste gure hizkuntza detektatzen duelako, etzaio interesaten eta blokiatu egiten ditu. Bestak beste kasunetan, zuek konturatzen zarete, iragarkiekin gertatzen dana. Hau guztia, larritzat jo duzuen nola ez, Euskararen aholku batzordera eramango duzue gaia, zer egin honen aurrien, eta nori eskatu laguntza edo nola bideratu dana? Bai, Euskararen aholku batzordean badago ingurune digitaleko lantalde bat, horra eramango dugu gaia, Maite Goñik koordinatzen du lantalde hori, uste dugulako, guk alde batetik eta bestetik, eta horrela Googlea eta horrela jotzen liberren, modu bateratuan eta elkartuta jo behar dugula bertara, eta datuetan baino, hizkuntza eskubidetan oinarritutako neurriak eskatu behar zaizkiola Google, eta gutxi gara edo gutxi daukagu nabigatzailea konfiguratuta, baina dauzkagu eskubide batzuk, hizkuntza ofiziala da euskera, eta hor eskatu behar zaizkiola ardurak eta konpromiso batzuk Googleri. Gaiak trataera zabala behar du, zeuen hitzak dira, leku bat behar dugu, leku bat izateko, eta lehiakortasuna sarean ezin da galdu. Ezin da galdu. Euskaldunak izateagatik ezin dugu lehiakortasuna galdu. Hau da, euskeraz, gure zerbitzu euskeraz galtzea eskintzagatik ezin gara lehiakortasuna galtzen aritu, eta bestelaka, beste aukera zein da, euskeraz ez egitea. Orduan, euskera galduko luke ikusgarritasuna. Publizitatearen espazioa galtzen badugu, da publizitatean ezin bada euskararik egin, espazio handi ari gara altzen. Banako moduan zer egin dezakegu? Konfiguratu. Gaina erreza da. Lehenitza.es webunean sartu ezkero hor badagoz plugin batzuk, mugikorrerako aplikazioak eta automatikoak egiten dabe dana. Sartu lehenitza.eusen eta animatu bai nabigatzaileak, ordenagailukoak eta mugikorrak euskaratzen. Hemen, Sarea.eus webgunean artikulua eskuartan daukat, momentu baten esaten duzu, harreman toksikoekolan lagun txungo bat otakozunien zenba kalte egiten dizun, Google zukia begietan begiko jarrita daukazula, errentagarritasun horren izenien, iragarkiak blokeatzen hasi dela euskeraz esate baterako, esaten dizu berak, baztertu egiten du eta ez onartzearen arrazoiak eskatzen dizkiozu. Bai. Eta esaten dizu berak? Ez dit erantzun, berak esaten dit euskara dela, eta ez duela onartzen, eta gero gainera bidaltzen dimezu bat esaten gero eta klik gitxiago ditu dela, da. Gero ondorioa da, gero eta klik gitxiago. Da, webunera digitari gitxio datozela. Eta gero, Googleen alternatiba zein da, software librea da alternatiba, esan daiteke, baina Googleetik kanpo bizitzea gaur egun ia utopia ere bada. Maila individualean hartu dezakegu erabaki hori, eta esan behitu, ez nago ados Google ekartzen dituen erabakiakin, edo Facebookek edo
WhatsAppek, eta ni software librearen munduan mugituko naiz, eta ez ditut behar gainera, ez ditugu behar, baina euskara eta gizarte osoa hortik kanpo bizitzea utopia da. Gero, hau gustatu zaite, inkesta bat bidaltzen dizu, bestak beste erabiltzaile moduen, plataforma hori erabiltzen duzunez zure iragarkia jartzeko, inkesta bat egin behar duzulako. Zure asarrearekin hortxe zauz erantzun barik eta esate dizu, erantzun, bestela kontua itxiko dizut. Ez behitu ze botore daukan Googleek, Googleek inkesta bat bidaltzen du, enpresa asko kaien bezero bidaltzen dien bezala, baina esaten dizu, behitu, ez baduzu erantzuten, kontua itxi egingo dizut. Eta ez duzu sekura publizitate gehiago egingo hemen. Ez dakit, da, pixkat, botere demostrazio hori, ez? Eta gero, esaten gabiltzena, aipatzen duzu, nola plataforma bat hauen, ordaindu barik zure iragarkiak jartzeko aukera dauela, interesgarria dalako bai, bilaketak egiten galdu egiten gara. Googleek berak ere filtroak ematen dizkigu, bilaketa bera eginda, zuk eta nik agian emaitza ezberdina lortu dezakegulako, bakoitzaren guztuan arabera eta bar. Makinak ezagutzen gaitu Google beti alegintzen da, zu bilatzen duzun hori lehenengo emaitzan eskaintzen. Baita publizitatean bai, ez dizu publizitatea erakusten interesatzen ez zaizuna. Big Dataren gaia, ez da, beti aipatzen du Big Data, agian Euskararen arazo hori da, ez dela Big Data, small data dela Euskararen egoera momentu honetan. Irakurri dugunean, ez dugulako oso ondo ulertu, zein izan daiteken honen guztiaren garrantzia. Irakurtzen hasten zaranean, Googleek blokeatu ditut, esan dizuana, esaten nuen, ez zuen ikusiko euskeratzela, edo ez zuen jakingo. Hau dana jakin eta gero, kezka handitzen hasi dalako. Kontuan izan behar dugun gai bata. Bai, eta nik uste dut aldarrikatu behar dugula hor gauzela, eta keja jarri behar dugula, eta joan behar garela, eta eskatu. Berak bere kabuz ez du egingo, euskararen alde edo euskaldunon alde, zenbakiek ez diotelako moten. Baina, pixkat, presio apur bat egin beharko da, ez da, alegindu beharko gara. Gutxi baina aktiboak esaten dugu garala. Aitzakia izan da beste Lorea zurekin hitz egiteko, eta esaten gabiltzi, hizkuntza hegemonikoak garaile ateratzen ari direla sarean bebai lortu den guztiarekin. Inoizkotan egin dugulako euskararen diagnostikoa bebai sarien, eta osasuntsu dauen hizkuntza bata oro har sarien, eta askok euskara bakarrik erabiltzen dugu, esate baterako gure sare sozialatan eta bar. Eta eduki asko dago, eta euskaraz, eta Wikipedia indartsu dago, baina edukiaz gain, esaten genduena, nola konfiguratuta dauzkagun gure gailuak oso importante da. Horrek esaten baitio, sartzen garen webgune guztiei, ez Google bakarrik, demagun eitb.eusen webgunera, jendea sartzen danean, nola dukan konfiguratuta bere navegatzaia, hemen etxe hontan datua begiratzen daudenak ikusiko dute baitu, ez dakizen batek euskeraz, dakizen batek gaztelaniaz, ingelesez, eta horren arabera askotan edukiak erakutsi egiten dira. Askotan sartzen gara webgune baten, desatezko, ezken lehenengo horria beti gaztelaniaz agartze jatan, da ni euskalduna naiz, bai, hori da, dagolako konfiguratuta, zu sartzen hizkuntza horretan aurkezteko webgune hori. Horregatik garrantzia konfigurazioana. Eta gero, esaten zabiltzena, gure kompetitibitate hori galtzeko arrisku hori, euskaraz sarean aritzeak ematen duen kalitate plus horrekin, bestak beste .eus domeinuan hori lortu duzuelako, enpresa asko, edabide asko, norbanako asko, .eus horretan sartzen duez, eta horrekin bakarrik eta eskaintzen duten kalitatezko zerbitzu barekin, plus bat lortzen ari dira. Hau guztia kontrajarria da. Bai, eta gainera euskerak euskabantaiak, ez? Euskaraz bilatzen baduzu, edo euskarazko markak, errez kokatzen dira Google, normalean kalitate handiko webgunea dira euskarazkoak, .eusen batzen diranak zer esanik ez, azterketa egiten dugu egunero, monitorizazio egiten da, hor phishing, spam, edo domeinu susmagarriren bat bilatu eskero, mozten da, .eus munduko rankinetan laugarren postuan dago kalitate arloan, euskarazko edukia kalitatezkoa dira, euskarazko zerbitzua kalitatezkoa eta fidatzekoa normalean, ez? Beste hizkuntza batzuetan danetik egoten da interneten, ez? Eta izaten dugu, dena fidatzeko izango da, ez da izango, eta horri biltzen gara. Euskararen kasuan, fidagarritasun hori badak, eta sarean segurtasunez nabigatzeko, bada berme bat euskaraz nabigatzea.
momentu baten, bi artikulutarako aipamena be egiten duzu, zure artikulu amaieran, labur bilduz, Josu Baliñoren Euskarak enbajadore digitalak behar dituela, aldarrikapen hori, laburtuz zer da kontatzen dena bertan? Horre Danimarkak izendatu zeban enbaixadore digital bat enpresa handi hauetara juteko eta Danimarkaren posizioa aldarrikatzeko. Azken finean Euskara txikia da, baina daniera edo beste hizkuntza asko ere txikia dira Google-entzat. Twitter adibidez, publizitatea 15 hizkuntzatan bakarrik onartzen du munduan. Estatuetako hizkuntza asko ere geratzen dira kanpoan. Orduan, euskerak ere behar du halako ordezkari bat, enbaixadore digital bat, toki horietara joango dana euskaldunon izenean, euskaren izenean, gure aldarrikapenak eta eskariak egitera. Eta aipatzen duen beste artikula Amaia Ozerinena esan, eta hildo berekoa esan, askotan euskaren aholku batzordea badago, diagnostikoak egiten dira, analiziak zindan egoera, baina analizitik ekintzara pasatzeko beharra aldarrikatzen zeban Amaiak artikulu horretan. Iruditzen zait, gai honetan, esparru zabala lortu beharko dugula, geuk ere jakin beharko dugula, edabide moduan gertatzen ari dan, honi jarraipena egin, iruditzen zait instituzioetatik ere adi egon beharko dutela honelako gauzak ez gertatzeko, atzera opuso ikaragarria izan daitekelako hau guztia, espada konpontzen. Bai, eta maila instituzionalean egoten da eragiteko modua, eta kongresuan egoten da, Espainiako kongresuan egoten da eragiteko modua, Google eta hauek askotan joten direlako kongresura interesatzen zaizkien legeak onar daitezen. Orduan hor trukean egoten da aukera eskatzeko gauzatxoak. Eta horragian badago aukera Euskararen aldeko neurriak eskatzeko. Sarea.eus webgunean dago, Loreak idatzi duen sarrera hau, Lorea Arakiztainen sarrera hau, ahoz eta aurrez aurre asko zobetu ulertzen da. Orduen, Lorea, urrengun bezalantzaren batutako nien, gonbidatuko zaitugu. Kontuz, Googleek euskara baztertzen du, esaten zuen berak artikuluen, gero eta gehiago, eta honen aurrien, radarrak jarri beharko ditugu, ia zer gertatzen den eta jarraipen egiteko. .eus fundazioko komunikazio ardura duna, Lorea Arakiztain, ze ondo, etorri zarela. Zeuri, eskerrik asko gonbidatzarren ni aski. Bitu, irudi bitxi bat ikusi ditu, Lorea zeuk, eta txekuek bebai, gure lankidea Mikel Reparaz, badakizu bera mundutik zigarri biltzen dela bitu, bere Twitterren jarri duen txio bat, Tokioko bihotzean dauen denda bat, bera sartu da, dendara sartu, Tokion gauz, Japonian gauz, eta zer entzuten da baflietatik? Agate deuneko koplak, bitu entzun.